zer moduz irazki ondo? Oso ondo, zugaz ondo beti. Boa, nire ondo, arro. Segurako saioa egiten ari gara. Segurako saioa egiten ari gara. Segurako saioa. Justo, Barrokan ere etxean ikusten hasita. Ze saioa daukagun eta arro eta esanen, hau egin behar da, ospatu. Oso ondo. Eta ditu nuen jatetxe batera eta erreserba egin. Bale? Esan dit, erreserba eta noren izeneneetanik. Ba, egin erreserba, Miluzeko aurkezle arrakastatxoenaren izenean, arro. Eta joan izen jatetxera, eta erreserba daukat egin da, eta noren izenean, eta Miluzeko aurkezle arrakastatxoenaren izenean, eta arazo bat egon da, eta ez dago mairik edo zer, edo joan zen sukaldera, ere zuzendarekin hitz egin, eta bar, bueltan, ez da kontua aurkezle arrakastatxoena Ilaski Serrano dela. Ez du. Beraz, mai bat daukazu, nik bat ere ez. Datozela gure lehiak ideak, ba horrez? Zeikatzen hori, hau bat! Ia, Pablo, bakatu naiz? Baina, iratri, naro, nolai, ez itanien. Ez dut jarren neugaz. Horreman joango gara elkarrekin Ez dut jarren neugaz. arrakastatxoena eta bestea, bio joango gara, eta listo. Eta onda falduko dugu. Zuek, onda falduta? Bai. Helen irati? Bai. Bai? Erne? Amazazpigarren saioa Miluzen, hau? Baka, 2.650 euro. Fanklubarena egia da? Zentzun dugu? Fanklubak eta dauzela? Bai, ez da? Bai. Batzuk Bai. Baten bat, ja. Kluba, gero sokatire eritzi eta flan kluba ere jartetaretela. Oainik ere urduri, posible alda. Ez que urduri ez tensa hartzen da oso. Baina ez dugu entzuten, ja. Fokoa da. Zuek gozatzen duzue lehenbiziko fasea. Sailkatu. Hemen oso ondo pasatzen da. Bueno, gustorari bazarete gu ere, bai, noski. Gero, identifikatu dute arazoaren jatorri edo izan note egiteken lo falta. Bai. Eta zergatik hain berandu oheratzearena. Ez que beti jendo zerbait, ez dakit. Hauko 12 erdiak eta ordua. Ez que da, hola, pixukidek danak batea oteko denbora, oza, bostak gare... Gero esan diate, aritzen direla euren artean, pixukien artean eta arropak eta aukeratzen. Bihar Claro, neatzeko. Abizten luke karriko de. Ez da inberandu, 12 erdi, goizien goiz altzata bai. Zuretzat bai, niretzat ez. Ja, bakoitza bere... Baina goiz ez natzera. Oso ondo jantzita baintzat, Bai, gure estilista. Animo eta sortzea bikote. Nara eta hola izan moduz? Oso ondo. Oso ondo, bigarren eguneia, eta bestelako... Naroa, bestelako arnasketa batzuk inezta? Bai, lasai hau. Etorrita apurtzuet urduri egoten garelako, olai zesaio aurreku, Etorri eta finaleraino. Bai, ondo. 450 euro irabazteita. Bai, afari bateako, perfecto. Zein da plana, dinot, irabazten dana gastatu? Bai, dirain bat, ola uniko lagunekin. Eta beste plana, zer moduz? Olai guztiek elkartuta afari bat egiteko deialdi hori. Bai, baina igual ni bakarrik ite eta afaria. Momentuz ez da erantzunik iritsi. Bueno, gaur berriz ere, deialdia luzatuta zure izena Olai bada, jarri gurekin harremanetan, eta... Izena mundiala. Esango dugu, naroa, Olai, zemazari eolan kuadrilen, klaseko kuadrilen? Beti biltzen ze, afarirako... Batxartaldea da hori. Afariako, 10 bat, hola. 10 bat, ondo. Gero afaria da gero, Donostian, gauean pixka motxe edo. Bueno... Bata plan, esan daiteke. Ba, esan daiteke, esan daiteke. Baina ez oso zaleak. Beti berdina baino. Ba, zale, Miluze zale, bai? Eta erakutsi gaur be, hau pasuek ongietorri. Baita beste bi hauek ere, Ekitalier, Gabon ongietorri. Gabon. Lehen esan diet, ongietorrita. Baita zuri ere ekigana. Ekitalierren paradisura, ongietorri. Zati gatoz, zikote? Ba, bergatik gatoz uxak. Bergakuak. Bergakuak, bai. Gazteak. Hogeina urte. Bueno, Lierrek emeretzi horrein dik? Bai, abenduko naiz. Kita berekoak, abegia. Bete eukizan hau dramak horrekin, mesortzi zeuko unean guk, etorrek amazazpion dio. Justo hona etortzeko begon ginen zain, nik noiz beteko... Ekik etorri nahi eta Lierrek horrein dik itxaro idazu pizka bat? Ez, bazain izena emateko, justo emesortzi bete neban egon Ekik itxaron dio, eta hemen dira. Maitasun historia polit bat. Zertan ari gara eki, gainantzean ikasketak eta? Ba, ikasten eta lanian, ontsi bertan. Biak, Bai, ingenieritza informatikoan ikasten. Eta lanian? Eta lanian hago enpresa baten, Ulman, ontsen ari, malabarak itxene orduekin eta... Bueno, bai, ikastetik atera eta lanera, Juan. Bai, nundik atazaten denborian, burandako ez dauka. Ez zara gutxarra alere, lanerako, entzun dudan ez bintzat? Horrela begirata... Abena esatea, nioen guztua nahi, baina... Inbertsiona da, eki. Bateaki. Lanien ikasi ondo dau. Eta Lier zuka o gazteago izan da oraindik ere... Ez, nire ikasten dut arrasaten... Ari zara? Bai, diseinua, da ingenieritzat. Eta lan itxen dut, baina azte burutan taberna baten. Bergaran? Bai. Zer tabernatan? Arranon. Arranon? Bai. Fenomeno, horre espezialitatea?
Ze espezialidad. Ikurriñak bai, baina... Tabernana, ez dakit, festa. Zago, kafeak onak ateratzen dituzu, lider, saldu pixka bat. Bai, fama ona dauken etorri etorri arran. Maitxu bet miluzeko aurkezle arrakastatxuen. Erreserba egingo bagenu, aurkezle arrakastatxuen entzako. Etorri. Bikote animo sorte hon, Ongi etorri guzti, ondo entzeun, zakua badua gorantz. Ustu genuen, baina zira betetzen. Miluzeko zakua gaur... 1.500. Bueno. Da berroita marrendo. Ondo. Ia. Bagokion intensitatearekin. Atara, zematako zu, jeranak. Oso ondo dau. Eta hauek ere poltsikoa gutxi, baina eskuak txalotzet eta urretxin horrako gure lagunak. Osango. Ekita lider, zeuen buruari zer oparitu nahi diozuen aukeratzen. Fotokumeak, triboren berbak eta ikusi-makusi, zer zeuentzat? Guretako ikusi-makusi. Ikusi-makusi zeuentzat, ederto. Maialen eta iratiri, ze opari? Fotokumeak. Kanaro, atolai? Triboren berbak. Ondo? Ba bertxetan hasiko gara. Azkenien, bai? Plazandreak, hemen leku hartu. Azkenien bertxetan elkartetik deia jasoko dute. Maialenek eta iratik. Igual ez urbiltzeko deia. Joateko antolatzen, alkiak edo jartzen, hor plazara. Ondo. Kantatzen baino, hor ikusiko dugu. Zuen hitzak, zuen oinak. Eta bertxua. Ardo ona eta kuadrilla. Ugari. Tokiak badu ba. Garra. Gazteizera joan dako. Gazteak. Kutsikaleko. Bakarra. Oioneko oraleza. Kanpezu. Guztia da. Arabarra. Itxasoa falta zaiola. Ta. Da bere traba. Bakarra. Bueno, ondo. Polito, irati oinba bota eta jabetu da. Bai, ez dut ondo Akatz bat egin dugu bera, seguru, kustagun. No. Bi ere bai, 6 beraz, ala bertzen bertxak eta 60 puntu. Ondo? Zer da, kutsu zale, txirritatxo? Ez da lekutxarra, Bai. Ardoa hau imitartean, txirritatxo. Neurrian, txirritatxo bide batez. Naro, olai, triboaren berbetarako prest? Bai. Loretzaintza eta etxean ez dakit baduzuen landarerik? Bueno. Pare bat, baina amak zaintza ditu. Bai. Bai, emoten dau gero postasuntxue. Ni orain supersale, osea, sartzara, bai, eiain... Bueno, badukazue denbora horrenik ere zaletasun horrekin konektatzeko. Bai. Orain konexioa berba hauekin, Eta denbora, landareak zutik eusteko esola. Esponda. Landareak zutik eusteko esola, olai? Arba. Ondo, beste landare bati kiribildurik azten dena. Esponda. Naroa, landareak zutik eusteko esola. Arba. Beste landare bati kiribildurik azten dena. Alperra. Landareak zutik eusteko esola. Arba. Gozen, beste landare bati kiribildurik azten dena. Istinga. Landareak zutik eusteko esola. Arba. Beste landare bat, edo bati kiribildurik azten dena. Ainubea. Landareak zutik eusteko esola. Arba. Beste landare bati kiribildurik azten dena. Aiena. Ondo. Zingira, aintzira loitsua. Ainubea. Landareak zutik eusteko esola. Arba. Beste landare batik kiribildurik azten dena. Aiena. Zingira, aintzira loitsua. Esponda. Landareak zutik eusteko esola. Arba. Beste landare batik kiribildurik azten dena. Aiena. Zingira, aintzira loitsua. Istinga. Istinga. Bueno, behintzet, bi berba ikasi ditugu gaur. 20 puntu, Joan Markagailura! Beste landare kiribildu da eta bie polita dira, ez da? Bai. Lehenengo taldea, bigarrena eta iru. Iru. Ekilier, kolpua bete diru. Hasiko gara lanien? Ikusi-makusi batetik sortzira, adi... Irusta, iru txerritxoak, irukiak, irulegi, iru erregeak, 63, ETB, iru erregeak, eki. 6. ETB, iru.
Bai? Eki? Oi, 8. 3 txerritxoak. 2. 63. 7. 3 legi. 5. 3. 4. Zer da? 3 kiak. 3. 3 usta. Bat. Aupa. Pare bat segundo egin ditu isilik, pentsatuz txandan ligerren azela, eta gero, nik naiz, orduan goiti bera. Bai. Zer dute betaurreko iekeki? Urriñerako. Urrutiako, ez dela dut ikusten ere Bazako ere piparri. jarriko dugu urrin eta horrela harrapatuko duzu, Ja, pausaren hasi nahi, ja jovenetan besuaki. Emoxopa, Ondo eki, puntu! Zora barri. Maialenek eta iratik txandak eta ondo ikasita dituzte. Bueno, ez binka llega el carriola. Saioaren mekanika ere bai, orain, zerator? Mintzioak. Imintzioak, oso ondo. Hartu lekua ba, Naroa eta Olai bestaldean. Lehenbiziko erronda, lehenbiziko 3 kontzeptuak. Guazen, denbora. Abairatik. Euskal dantza, tango, Bueno. erraldoiak... Ondo. Opera, Naroa? Opera, orkestra... Ez. musikala. Ez. Takoia. Klake... Ez. Handiak. Erraldoiak. Detektibe. Sherlock Holmes... Mapa, altxorra. Zein gundu? Altxorra aurkitu. Bai, oso ondo. Bikain. Bien artean? Zaldia eta... Txakurra, ez. Dromedarioa, kamelioa... Gameloa eta turista. Zein da ekintza? Gameloa... Gameloan ibili. Non? Non? Lanzaroten. Ez... Egipton. Ez... Ostia. Ez. Saharan. Basamortuan. Eta Bat falta. Benengoa, lekua? Dantzaria. Lekua... Klak. Tea... Zait... Hartu leku, Grietzat ondo. Bai, Ikustezan. Samba, Brasil. Hori da gehiago. Baina, zer. Fandangotik ere batzuen, izan da fusioa. Brasil, ia, entzun, berak daki, Brasileiro, a ber. Alere gero iratik desesperoan esan du. Gerriagatik ez bada, titi batzu ez ez. Ditxuzu izan da, baina Ondo, Kongoaren alde edo zer. Bi, berro baina, ondo dau, erdo. Osa polita baita ere, gameluan non Lanzaroten, adibidez. Beina azizkero. Nola, Olai, prest, oraitzuek isilik, imintziak egin. Ikusteko desiatzen, bergararrak bestaldean. Usta ona, gaurko diruzen, ea ba. Denbora. Gitarra, jo. Gitarra. Ukelelea, Musikaria. Rock. gitarra. Metal. Ondo ari gara, instrumento horrekin ondo ari gara. Gitarra elektrikoa. Bai. Bigarrena. Txoria. Egan, txoriak ikusi, Ornitologia. Ez. egaztiak Bai. ikusi, egazti Kontuz dago, bat, Naroa? egan, ikusi, katalejoekin, egazti bat ikusi. Argabistak. Pinguinua. Bez, bestrat. Ahoa itxitan, Naroa. Lo, ez, txori bat, gauean, Bai. gauean txori bat egan, Zeina. Belea. gauean, Hotel. Zozoa. Ontza hori bai. Itxasuan. Surfean ibili. snorkel, Ez. buzeatu, Krokodiloa. submarinoa. Submarinoan ibili, uretan, barkoan, Submarinista. Ea. Ez. Bat da. Pirata. Ez. urrazpian, Itsasontzia. Bat da itsasontzia, eta bestea Itsasontzia da. eta submarinoa. Ez? Itsasontzia eta itsasargia. Bai. Ondo. Naroa ondo hasi zara? Hain ondo hasi da, Olaik ere zamaitu, nik ere nahi dut. Zabalaten zuen bi itxasargi. Ba, argitu da azkenien dana. 60 puntu! Zuek, antzerkian eta, zer modu zikote? Igual hobeto. Bai, eki hobeto? Bai. Tontuan nahi jauzatzen jadu. Ba, hori behar du. Gure zalea gara da hartu leku. Maialen eta irati bestaldean. Iruko bat. Bai, za? Hori. Ozen denbora. irakurri liburua, liburua, komikia. Eta pasa liburua. Liburua ez? Ez da liburua. Komiki bat, Ez da ere. revista bat, Entziklopedia. egunkaria. Egunkaria hori bai. Bale, Txapela. Bai. Txapela handi Handia. bat. Zerbait jartu,
Txapela. Bai, Bai. Eta lurretik. Nolakoa den? Ero izaizu txapela. Nola? zehaztu. Txapel borobila Magoa, handie, ez. magoa. Zapalier. Lurra txapela. Magoa. Zea di? Harry Potter. Ez. Sorgina. Nolakoa den behar dugu hirugarrena? Hirugarna. Negarra egin. Ume bat, eta Janari eman. janari eman umei. Nor da? Irakaslea. Aita, ama, Bai, gurasoa, ondo. Gurasoa. gurasoa. Vale. Eta? Txapela, lur kolorekoa, lur... Txapela, gabardin, ez. Nolakoa den? Txikia. Bai! Demoraz kanpo! Lastozko kapela. Bai, gonga entzun eta bi segundora esan baitu iratik. Lastozkoa. Bai. Lastozko kapela jarri da, kalian gora, kalian bera. Bai. Bai, ez da. Hori da. Saiatu naiz pirata, Ja. nebien itzen Luffy txapela, baina... Zentzai liger orain pertsonaia azaltzen, ez da? Horri, zegoen trama bat. eta Metodo Maitalia galde egin dio, eta... Bi, berrogeina, hau Oso batzuek. Liger, nolabait, jende hau ez dago prest zure arterako. Maialen irati, norbere arteari eusteko une orain, eroglifikoak puntu asko jokoan adidanok. Lehenengoa, Maialen irati denpara. Zein sagar nahi duzu? Mikatza. Bale. Jader, ikusten dugu, mik eta atzamarra, mikatza. Zezaten du etek, mikatza eta hori askotan kontatzen. A ber, esan. Kike falta da orduan zeuk bere lekuko hartu. Zer esaten du etek limoia jatean? Telefon, mikatza, hori, beti naztu, jo. Txalo bat, bai. ba. Txalo bat nire autoestima. Ez, ondo? Aurreko miluzen 15 urtetan kikeren ahotik, eta orain txiste berdina zeura ahotik, oso ondo, oso ondo hau. Euskal Herria, beti ere. Edo zer egiteko prest. Bai. Maialen irati, bigarren eroglifikoa denpara. Eraikina banatu dute. Lau pi. Bai. Pigarretan. Pisutan. Bai. Lau pisutan. Bai. Pisutan. Bai. Zenbatzen hasi eta lau ikusten ditugu, lau pi zenbaki ikusten ditugu, zutan daude, lau pisutan banatu dute eraikina bikain. Zuena zema pisutan banatu dago? Zazpi. Zazue zema gernean? Lau. Eta letra? Berdin. Lau B. B. Eta elbidea? Ez esan. Ez, hori ez. Egun mundu, esan egin dute. Hainira honak. Eta kontu korrentean olazten da? Nero eta lai, eroglifiko batzuk, bai ez da? Bai. Bai. Hemen, asmatzeko gogo bat, danak? Ba, lehenengoa denpera. Atzoa faldu nuen. Nor da? Okina, Bale? Okin... okindegia, Okin berezia da, nor da? Aurpegia, Bai. zeinan. medin, Ez? Nah, inidea. Lasi, ez ikusi ez da? ez. Ez. Oki, Cleopatra bez, ez da? Liz Taylor, zen oso Zein da? fana nahi, Liz Zozina. Taylorena. Liz Okina zen Liz Okina, eleken dute Izokina. Gu zine asko... Zeu amatuk ikusi. eta ez ditugu kontrolatzen. Bueno, handia eta irati eta horiek. Bai, horiek batzuk. Bueno, hau, bai, sasoi guztietakoa da, klasikoa da, bai, ondo. Bigarren erolefikoa denbara. Jauzika joan da, Gela, Gela, Bestera batera? ikasgela, bai, igela. oso ondo. Ikasgela bat ikusten dugu, kas kenduta, igela. Oso ondo, jauzika joan da, igela. Pozik olai. Bai. Ai olai. Behintzat bat atea, Ai olai. Berroi da mundu. Ekitalier. Eroglifiko batzuk, bai ez da? Bai. Ondo, zeuen gustukuek? Bueno, bai. Ikusle moduan moduen? bai. Asmatute bai ez da? Txetik errez ikusten da, berre. Iemetik, egin guzo zer. Seguru, lehenengoa denpara. Familia daukat, Afektiboa. ez. Zer ikusten da? Kafea. Bestera batera. Kafesnea. Zehaztu. Kafesnea. Kafesnea ez. Esnea? Fesn. Taza? Kafesnea ez. Bestera batera? Kafetez... Ebakia. Bai? Bakiokoa. Baki? Bakion. Baki? Bakion. Bai, esan du, bai. Bakion. Venga. Letraka daukagu. Silabaka. Bakia.
Eta hasiera eta amaiera ez dugu behar. Baki eta on eta off onda behar duguna. Baki on, ondo. Ebaki honak, lierrek ateratzituenak. Bai, Arranon, ez da? hori da. Gero ekik familia entzun eta afektiboa. Bo, eki behar Triple bat. Bai. Bai. Ikusiko kafia eta ba. Afektiboa, ja. Familiarekin ondo, ez da? Bai. Harreman afektibo ona, ados. Bigarren eroglifikoa da. Denpora. Platon ere balzen. Greziarra. Bai. Redatan behar silabaka gre behar dugu, eta ez gre, eta zilarra elekenduta ziarra. Greziarra. Oso ondo. Gustaldia, eki? Ondo, No, joa. Fo, eta familia, pozik. Familia posik. Puntu, ondo, bigote. Gara. Eriken familia egongo da tristeagoa, akaso? Erikek, bai, bidali digu zazpikitxo bat edo Alemaniatik. Ikasketak egitera joan, bertara Erasmusa, eta beste, haupa Erik. Eta bertatik ere minuzerekin... Eskerrik asko gogoratzea errende, bai? Joan da supermerkatura, erosketak eta egitera, tarteka, gertatzen omen zaio, produktuek itzegin egiten diotela edo susmo hori. Bai, ez dakit zertan dabilen Erik, dena dela. Esnekien apalera gerturatu bilazki, eta produktuek esan diote, Erik! Alpro, ja! Horrela, segidan jarrita, eta antxe imaginatzen dut Erik supermerkatuan. Niri ari zaizkit. Beraz, ikasita bai, Erik, baina Alemania bestela poliki, Ze ona! Alpro, ja! Hau ba, Erik, eskerrik asko! Ze ona! Ze ona! Bai. Ondo. Eta ze ona, miluzeko eskuaren deiadarra. Ja, venga, Gloria! Yupa! Hortxotxe! Wow. Aurrera! Miluzeko eskua! Urretxi merreko joarra. Adarra ez da gastatzen, ez da horrela egun joaldi edo. Zuek, bultza, bota arnaza beldurri gabe, dena dela. Ondo, zuek? Adarra horrek emandako indarrarekin, ez da? Maialen irati. Aurrera, ba, lehenbiziko eskua. Eltxoak ziztatu aldizu sudurrean. Galdera ezinbestekoa. Bai. Ezinbesteko galdera, bai. Beti galdetzen didate. Zei pertsona ospetsuri egin diogu zuma. Pedro Miguel Etxenikeri, Martxelo Rubiori, Jaime Otamendiri edo Martxelo Otamendiri. Bai? Martxelo Otamendi. Noski. Bikain. Muxo handi bat. Berari. R, ze bokal. A. Aurrera, eta entzun. Ze eskutatu dugu irati. Kojoiak. Eta kristoko joiak. Bueltan dira, Erne? Zela esatezu? Kojoie potru arrotzi edo barrabile? Nik, nik ez du esaten. Arrotzak edo. Arrotzak. Polita, arrotzak. Arrotzak. Bokala? Non nagoen horren arabera bizkate egokitu eta... Bai. Euskalkiaren arabera. Bale, barkatu. Aurrera ingo dugu. Zein kolore du nagusiki, negu gorriaken argaziko diskoak. Grisa, urdina, marroia, gorria. Gorria. Mitiko. Mitikoa da, Gorria. Oso ondo. Bai. Ze bokal? Zein I. Gauza batzuk argitxo. Eltxoak ziztatu aldizu sudurrean. Probatu nahi duzu, Maialen irati? Ez. Ez? Ba, aurrera eta entzun. Zakatakatan, tun. Nola du izena entzun dugun taldeak? Cicatriz, Leiotikan, Parabellum edo Delirium Tremens. Leiotikan. Bai. Bokala? O. Zeta horri laguntzeko? O. Ez dago horik. Vale. Bueno, ere badakigu. Beldurraren usaia da. Eskatu nahi duzu, bai?
Txoin. Zer? Zalantzak? Bez. Bikote? Bai, venga. Esan bestela. Askura ematen du. Sudurrak azkura ematen badu, gezurraren usaia da. Du, ai, mierda. Txup, du. Jaitu gara? Azken galdera ondo erantzun? Eta aurrera? Zein egunetan ospatzen da pastaren nazioarteko eguna? Egunero ospatu behar litzateken arren. Iraiak 12, urriak 25, azaroak 19, abenduak 3. Iraik ez. Iraia. Ez dakit. Iraia. Erregotea. Bikote? Azaroak 19. Urriak 25. Bergadarrak. Erne? Ze bokal? Zut amaieran ere badagoela bat, bai? Sudurrak, ataskatu bai. Sudurrak azkura ematen badu, gezurraren usaia du. Irakurri ondo. Usa? Usaina, du. Usaina. Bai, venga. Koma bina, ekitaldi errentzat. Ondo. Naro atolai, bigarren eskua. Zeuek abiatu, eutxi, puntuei, komodinari. Honela dino? Kar, eta bat batean, serio. Hauetako zein beste izenez da ezaguna Ubabako begiratokia. Pilatosen balkoia, Mariren balkoia, Atilaren balkoia, Lamien balkoia. Mariren balkoia. Errebotea, Pilatosen balkoia. ondo. Kusgarria lekua. Erre batzuk eta bokala. Naro, olai. Entzun. Ze filmen zatira da, entzun duguna? Le Choris, Sister Acts, Boy Choir, Ladies of the Chorus. Le Choris. Esta. Sister Act. Oso ondo, ezaguna pasada artea be bai. Guti Goldberg. B. Eta bokala? I. I. Bortxe. Naro atolai, urrengo aldera, 3. errondan. Ze kolore du nagusiki, Karmele Jaioren argazkiko liburuaren azalak, gorria, urdina, berdea, grisa, Maitasun kapitala, euskarazko edizioa, ze kolore da? Urdina. Urdina aztelerazko da. Berdea. Oso ondo. Errebotean erne bergararrak, Te batzuk eta... Bokala? Askatu? Eki Ilier? Saiatu? Barre azkar eteten... Etetea, negarretik... Mandua, fuera. Naro live, entzun hau. Aba, beti ondo. Zabat aldiz entzun dugu gimme hitza. 4, 6, 8, 10. 8. Gabiltza oso fin, Eki Ilier? bigote. 6. Gimme. Bergalarrak hortxe, arrantzan, Oso ondo. Bokala? O edo U? U. Askatzeko aukera? Askatzeko. Ia. Barrea azkar eteten duenarekin broma gutxi. Honek beste itxura bat, Roma gutxi. Vale. Bigarren komodina, okazue. Broma gutxi ekitaldi Oso ondo. Gaur iritsi eta bi komodin lortu dituz, eta? Hirugarren matere bai? Espero da egun baiet. Ja ba, hirugarren eskua. Orain ere mezatara zoaz, zenbatetan galdera ere itazki. Bai, ezinbestekoa. Zein ideazleri egin diogu Zuma? Joseba Sarrinandiari, Jon Arretxeri, Felipe Juaristiri edo Kirmen Uriberi. Jon Arretxe.
Oso ondo. R, ze bokal? A. Eta Erne, adimentxuk zer egin duen. Segulakoa, Noren abestiaren bertsioa sortu digu adimentxuk. Xabier Lete, Lourdes Iriondo, Benito Lertxundi, Maite Arizkorreta. Ez eskatu Durangoko azokan diskoa, Bueno, Biluzen, ja, bakarrik hemen hau. soilik. Bai. Bai, bikote? Lourdes Iriondo. Xabier Lete. Xabier. Esari, asko irati. Ze bokala? E. Esate gokera ere bai, beti. Bai, baino Baina, ikusi. bai. Ekilier! Zergatik egin zen famatu, 80ko hamarkada bukaeran, Dolly, ardia. Klon bat zan. Hala. Hello, Oso ondo. Dolly. Ondo. Zeta, ze bokal? U. Gero hil zan, bai nahiko iraun zauen. Bai, eta orain antxe dago museoan. arrakastatxu da. Edimburgon dago. Benetan? Ni ikusi nuen. Geldik, Disakara. Bueno, bueltaka daugate garrita, baina bera. Bai. Ondo. Azkatzeko gukera, fikote? Gatu oso nada. Bai. Ez? Bas. Aurrera ba. Eta entzun. Ai, With this song. nola du izena entzun duguna bezariak? Marlingo, Pitufo, Pitingo, Gargamel. Marlingo. Marlingo. Vale. Pitingo. Pitingo. Bai, pixkat Gargamel ere badabil azken aldean, Itxai. Itza. Bokala? Bukala. Eh, I. bai. I? Bai. Eta? Askatzen dugu. Bai, orain ere mezatarazoaz? A ber, saioko gean. Ea, Zoriontasuna zeruan duenak lurrean tristura du. ze kontuz irakurri dugun bat ere Bai. atzatsik egin gabe. Oso ondo! Komodin santua duetzat. Oso ondo. Zorrotzetan izen jartzen direnien. Oso ondo gire dituztelako lanak. Markagailuak lare, eta komodina Maialenek eta iratik. Narola, 150, lan 150 gatik komodin. Ez izan lierre. Maialen, irati. Bai. Bueno, komodintxuen lortuta, eta puntu aldetik aldeak beba, ia ze gertatzen den. Zein da zuzena, Naro Olai, sare barik eta usart, joan berko zarete. Lehenengo errondan jakin nahi dugu, Maialen irati, Eiffel dorrea baino altuagoak dira. Empire State Building, Big Ben, Soldoko Gaina, Burj Khalifa, Gizako piramide handia, Sky City etxe horratza. Atotxako dorrea, Sosote, Willis dorrea, Urko mendia, Jin Mao dorrea. Empire State Building. Hirurehun laurogeita bat metro neurtze ditu. Apurtxuet gehiago, Eiffel. Bai, Eiffelek 312 metro, bidatez. Ah, vale. Naro Olai, Burj Khalifa. 428 metroko alturarekin. Ekilier, Xoxote. 912 metroko altura. Eiffel dorre altu da, Bai. Maialen irati. Gizako piramidea. 140 metro besterik ez ditu ba. Besterik, Bueno, arrizarri juteko, Eiffel dorreren alboan diot. beskuz egin da. Eh, Naroa Olai, Urko mendia. 795 metro, eta hau ere egin behar da eskuz, ez? Ekitalier, Jin Mao dorrea. 420 metrorekin, ondo. Naro Olai, Sky City, etxe gorratza. 828 metroko altuera. Ekitalier. Bi, zuzen, bi, oker. Willis dorrea. Chicago dago, 452 metro. Naro Olai, ze aukera on. Soldoko gaina. Hoi da, ez da nola euskatzen da, baina...
Horrela, xe, bai. Enda horrela, puntu bikote, oso ondo. Oso ondo, taldeak murrizten. Naro, Laizabek erantzuten hasi, eta odei motak dira. Odei motak. Zirruak, ninfeazeoak, zirrotikoak, altokumuluak, altostratuak, nimbostratuak, estreptokokoak, kumulonimboak, zirrostratuak, estratokumuluak, zirrokumuluak. Zirrostratuak. Alo fenomenoak sortze dituzte hauek. Kumulonimboak. Odei trinko eta astunak, bai. Vale. Estratokumuloak. Odei gris edo zuriskak. Naro, Atolai? Altostratuak. Zabaldutako gizara baten itxura duten horiek. Ekilier, Nimbostratuak. Euria edo elurra ekartzen duten odei iluna dira hauek. oso ondo zabiltzate guztiok, Bai. 3 momentu honetan zuzenak, 3 okerrak, Ez. Altokumuloak. Erdi mailako odeiak, bai. Naro, Atolai? Zirrokumuloak. Goi odei zuriak dira hauek. Komodina. Ekilier komodina ateratzeko unea. Oso ondo? Eta zirruekin 150 puntu gehiago markagailura. Seguru zarete. Ekilier, 3. errondan zebek hastiko zarete erantzuten oraindik komodinarekin, eskape bai, sorte on guztioi. Taroteko kartak dira. Maitaleak, deabrua, Saturno, eriotza, dorrea, leoia, errementaria, eroa, eguzkia, ilargia, guardia. Gurdia, parkatu. Eroa. Aventura eta askatasunaren karta. Maital... Bai, maitaleak. Harreman eta erabakien karta. Ilargia. Zalantza eta ilusioen karta hau. Eguzkia. Bizitasunaren eta pozaren karta. Inoiz eizu? Ez. Pues no, pues. Maialen, irati? Komodina. Komodina, argirik ez itzaltzeko momentuz. Gurdia, norabidea eta kontrolaren karta. Naro, Atolai? Deabrua. Tentazio eta adikzioen karta da hau. Ekilier, Dorrea. Gainbera eta berrikuntzen Bat. karta. Maialen eta irati, errematatzeko aukera, 150 puntu eskuratzeko aukera. Taroteko karta behar dugu. 3 ez dira zuzenak. Ez. Eriotza. Zuzena da. Segi. Bai, Zuzena da, 150 puntu. Maialen eta iratirentzat. markailua, 150 gure Bilboko pizukientzat, 320 Donostian, 600 Bergaran. Naro eta Olai, borrokan amaiera arte, eh? Bai, Gerturatu kasi. gara, taula batek Bai, osatu. bai. Baina, bigarren saioa, Bai. zuen ibilbideko azkena. Pozik Bai. alere bikote? Bai, pozik, oso pozik. Bai, bai. Bereziki, aurrekoan Esperientzia egindakoa sekulako izan baitzen. Hoi da. Miluzera iritsi, finala jokatu, 150 euro zuena dira. Bai. Hoi Eta da. horrekin zer, ostegun gau bat edo pixka finantzatuko dugu? Bai. Farin bat, o... Bai, zehostetarako bai. Bai, Bai, bai. ezta? Klasekidekin afari bat, Baina- Olai izena duten guztiekin beste afari bat. Bestea, Hoi da, bestea, biafarin. bai. Hori da. Ze mailatan zabiltzie? Bigarren mailan. Ingenieritzan, bigarren mailan, ze mantek geratu? Beste pare bat. Ez, beste hiru. Bai, uaupa. ondo bidean. Ondo bidean, hiru. Ondo bidean, Hoi da, 3. hoi da. Lau edo bost, Ze aita, ondo bitu ama, zema lasai. denpora bat ere goteko, hain ondo. Apa, bigote! Eta bizko, Vale. hau pasue. Ni esker! Final aurrekoetan gara. Uste pixka bat sufrituta, Maialen eta irati. Ala gustatzen zaigu ematen donez. Haunitz maite duenak, haunitz sufritzen du bideo abestiak. Zuek ere miluze maite baituzue. Bai. Ari zarete sufritzen? Mentxe sufritzen. Bueno, aurrera ere egin dugu. Bai. Ondo izuela. Baita, hotxe, xorro, bergararrak. Egita lier, ondo? Espero ginen baina asko oso, Bergararrak zertzarete, esan dute herri bakoitza animali batekin eta nola lotzen den, edo... Bergakuak, mokoluak. Mokoluak, egia da. Kasu honetan,
Ez oso mokolo ere, zare dute... A ber, ez da txarra mokolo. Ez da txarra. Mokolo arruak. Un mokolo arruak, ga. Mokolo arroak zarete. Puntu gehiagorekin sailkatuta gainera. Bai. Sokatirara goaz orain, egin nahi dut Bupi Goldberg pizka bat ere. Oso ondo? Publikoa erne? Sokatirara goaz. Hartu lekua, mesez, sokatirara goaz. Maialen Irati, erantzuten lehenak. Denbora. Zenbat metro ditu itxas milia batek? Paso. 1852, zein hilabetetan ospatzen da Olarizuko erromeria. Paso. Irailean, Mesozoikoko zein garai dator Jurasiko ostean? Zenozoikoa. Kretazeoa, jarraitu atxotitza, urrutiko intxaurrak 14 gerturatu eta... Lau. Dejon daizuela. Euskal Herriko ze lurraldetan dago Uztarroze? Nafarroan. Nafarroan. Ze esan nahi dute nan izkiek? Paso. Nortasun agiri nazionala. Zein animalia agertzen da Velazquezen Meninak margolanean? Txakurra. Bai? Zein arlotako Nobel saria irabazi zuen Marie Curie'k 1911an? Kimika. Kimika, oso ondo. Ze hiritan dago Eureka Zientzia Museoa? Donosti. Donostian dago. Zenbat urtetatik aurrera eman daiteke botoa Austrian? Masei. 16. Zer esan nahi du Simba hitzak Swahili hizkuntzan? Leoia. Leoia, oso ondo. Abestiaren arabera, noiz ikusi zuen Benito Lertxundik Bizkaia maite? Atzo goizean. Atzo goizean, bai. Zenbat lauki beltz daude xakeko taula batean? Paso. 32. Zein materialez dago egina Michelangeloren Vatikanoko Pietatea eskultura? Marmola. Marmola. Zer da niretzat nire lehengusuaren anai bikiaren aita? Osaba. Osaba. Ze urtetan ospatu zen lehenengo aldiz Donostiako zinemaldia? Paso. 53an, Otxandion udaberria bada, ze urtaro da Buenos Airesen? Udazkena. Oso ondo. Zein da Japoniako mendirik altuena? Fuji. Fuji. Zein koloretakoa da Olinpiar Jokoetako logoaren erdiko eraztuna? Berdea. Beltza da, atomo bateko zein partikula mugitzen da nukleoaren inguruan? Elektroia! Finalera ezin zailkatu, Maialen eta Irati, baina, beste egun batez, alkarra gaztegoteko aukera, bai? Ikusiko dugu elkar, urrengo miluzen. Neskak, hau bazu ez? Bai, gode! Finalen ditugu! Azken aldean gertatzen ari da, Iritsi berriek aurrera inoko bidea egitea. Egita lier! Bejon dizuela? Pozik ez da? Bai, oso. Oso pozik. Zeri gara oraindiko guztia prozesatzen, eta... Ez genuen espero, eta... Ojo, egiz esan nahi ondo ez. Ondo, lan guztiak primeran eginda, finalekoak ere borobilduko bazen dituzte. Babituz ondo. Bai, gaur, zakuan, jokoan, 1500 eta 50 euro! Bere enfasiarekin, ez? Bai, ez gehiago ez gutxiago ere, ondo dago. Enfasia publikoak eman du, Gora urretxindorra. Urretxindorra ikastolako lagunak, gau bazuek! Dego daizuela. Urretxindorra ikastolako, Bilboko Urretxindorra ikastolako irakaslea da, ipuin kontalaria. Antxon, urten aurra, geuri txaluk emoteko, liburtxue gaztator Irakasle mundialak eta, euskal literaturari beti zeure aletxu bai hartzen, hau Pantxon eskerrik asko Paris egaitik! Entzun! Ekitalier, final egin beharko dugu. Zeuekin eta etxekoekin. Etxekoei esan aplikazioa erabiltzeko guna iritsi dela. Bai. Basarie pelota zaliek? Aspaldi, lehen bai. Judo eta ipatu dira, ezta? Karatea doztu egiten horbaitek? Nik kudo itxot. Kudo. Nik judo esan, zu kudo. Normal, jakita, nahiko rari. Bai. Bergar entzun eta ja resusta datozku. Burure esate baterako hor badako zei pelotari ezagun dut, bai. Bai, gube, nire bili nintzen baina, ja, aspaldi. Ibili zinen, Lier. Ikusi eta, orain? Oin gutxi. Lana azte burutan, baina bestela, lehen bai. Bai, lehen ibilita eta frontoiek eta ezagutu, holan apurtxu bat? A ber, ikusiko. Eki, Lier, sorte honon?
frontoietatik ibiliko gara, baina frontoi bereziak nahi ditugu. Hain zuzen be, eskupilotako buruz-buruko finalak jokatu dira. Bertan, galdetuko dugu. Esku-euskako buruz-buruko txapelketako finalak jokatu dira frontoi hauetan denbora. Labrit bai edo ez? Beotibar. Vitoriano. Atano hirugarrena. Plaza Berri. Eskurdi. Adarraga. Astelena. Deportivo. Bergara. Jarri bai. Euskal Jai. Egiaztatu egingo dugu. 11koa kokatuta. 5 akats. Eskupilotako buruz-buruko finalak jokatu dira. Lau akats. Hogei garren mende hasieratik abiltzku, aspaldiko frontoiak dira batzuk, beste egiaztapen bat. 5. Ekilier aldaketak egin lasai, ez da egiaztapenik. Dirutsua jokoan bai. Bai. Kastelena mitikoa. Zen jarri dago, labri eta talde bat, ez du fallo. Jarri eskurdi, ez du pro. Ekitalier. Ariketa egin da, 11koa kokatuta urrezko galdera erantzuteko unea, adi, eraitsita daude bi, denpora. Ez daude zutik. Botata. Zeintzuk? Hamar segundo. Zelan? Desastre. Hasi da gero aldaketak itxen eta naztu dugu dana, baina, bueno. Labrit, oso ezaguna, Iruñeko frontoietako bat, ez eskoremuan jarri dugu. Buruz-buruko finalik ez. Zuzena da? Frontoi ezagunenetakoa da noski, baina ez da alakorik segula jokatu ez. Egon zara zure herriko frontoien? Bai, entrenatore bai, zesta puntan. Egiz, parkatu, pelotari izan parkatu. Beotibarren bai. 58an eta 63an jokatu ziren buruz-buruko txapelketako finalak, Tolosan bai. Eibarren, astelena frontoia. Baiezko eremuan. Beste ezinbesteko bat hau, 9 final jaso ditu denera, Eibarko frontoiak. Atano hirugarrena. Non? Donosti. Donostin. Baiezko eremuan. Bai, eta bertan jokatu dira buruz-buruko final gehien. Ezezko eremuan, Plaza Berri, zuzena da? Biarritzeko ezker paretako frontoian, ez da halako finalik jokatu ez. Ekitalier, 250 euro. Do? Eta zoze. Hau buru bateko finala esan, nik ideak bez. Bergarako kuadrilla txaloka, 250 eurorekin zeo zer egongo delako danantzat. Noski ba. Adarraga, ezezko eremuan, zuzena da? Buruz-buruko finalik ez da jokatu Logroñon ez. Binakakoa bai ordea, 89an. Bai, 200 hobetzen duen une oro. Bergara, zer? Egon zarie? Bai. Frontoien, bai, noski.
Eta? Finala jokatzeko modukue? Zuen frontoie? Jokatzeko modukoa izango da, baina ez dakit, aspaldi izango da. Aspaldi izango zen? Bueno, igual ez dakit. Ez ezko ere muan, Bergara zuzena da? Hortxe akatxak, Bergara baiezkoa jarri behar bai genuen. Aspaldiko kontuak. Baita Deportibo eta Vitoriano ere, eta beste bi akatxak, Ezkurdi eta Euskal Jai ezezkoan behar nituen. Ekilier, bikain, 300 euro eskuratu eta miluzera etorri, finaltxu egin eta 300 euro. 300 euro, oiek 1000 euro, bihur daitezke urrezko galderari esker. Eraitxita daude bi frontoi, ez daude, zutik botata daude, euren artien. Vitoriano, aukeratu dugu. Ezaguna? Bueno, bada sintoma bat. Zuzena da, erantzuna. Oso ondo. 1979an jokatu zen bertan, azken aldiz. Gasteizen, ez da? Bai? Deportibo, non kokatuko genuke? Euskal Deportibo, Danian ez? Rio Santana. Bilboko Deportibo? Bilbo. Palan eta asko, bertan, garai batean. Gaur egun, eraitxita dago? 1000 euro jokoan? Ekilier? Euskal Jai, Iruñean. Hori da genuen, Eki